eskaintzen duten guztia, nire buruai eskaintzen diot. Hausnarketa interesgarria. Zertan do oinarritua? Bueno, gizaki pila bat gaude hemen, abere pila bat, landare pila bat, mineral pila bat, ur pila bat, osagai pila bat, denetik pila bat. Ja. Bino mikroskopio batekin behitzen bali mazu, mikroskopio atomiko batekin, dena energia da. Ja. Pixkat erligiotan eta sartzen maza, batzuk diote guk kontzientzia dugula, gizakiak, eta zuhaitz batek ez dula. Ja. Ez dula. Zein edaki hoi? Galdetu jogu zuhaitza, ia badun kontzientzia ez. Niakitela zuhaitza dia gu 5. dimensiora konektatu alizateko berden zehoze esango dut ez dakitelako osongi zer den, bere momentu letu nun antenak bezala zila. Ja, zuk zuhaitz bat zauri bat egin jozunin karrasirik ez entzuten edo guk ez dugu entzuten gure belarri oikin. Ja, bino bere zauria sendatzeko joera daka. Badaude hainbat idatzi non zuhaitz bat teizeo zeiten jozunin baso guztiak jakiten dula eta orduan horren arabera reakzionatzen dula. Badaude hainbat kontu. Zertan ikuz. Sakonin denak energia ga. Denak energia baga, energia eraldatu beste ez daiten, orduan denak energia ga. Denak gauza behak ga, forma ezberdinekin, momentu ezberdinetan edo momentu gehiago frekuentzia ezberdinetan, horra ipatzen da frekuentzi altua eta frekuentzi bajua, ni horrena sartuko na fisika kuantikun arabera, dena energia da, dena energia bada, eskaintzen dutena neburuai eskaintzen jot. Ez neburuai forma hontan, baizik eta da energiai gauzak eskaintzen. Zaindu, ze eskaintzen duten, oida, mezua, zaindu, ze eskaintzen duten eta bateze nondik eskaintzen duten. Nik eskaintzeko ekintza ez da esperientzi bat, edo emozio bat, edo gauza bat, edo hartu, nik dakatena edo eskura dutena, eta eskaini. Ja. Ekintza hoi, beste gabe, ekintza bat da. Ja. Bino, inbiritik ite male maut, maitasunetik ite maut, neregan ondorio difentia izango da. Nik maitasunetik eskaintzen badu, ni maitasunez beteko naz. Eskaini aurretik aurrena maitasunez bete berdut. Eta geho baterako da maitasuna. Nik inbiritik eskaintzen badut, ze arek meziu, arek hau intzin, nola da, arregitarrak eta agirretarrak eta nola da. Oazen mankekua. Nik inbiritik eskaintzen badut aurrena nere energia inbiriakin, inbirian kolorekua jarri behar dakat. Eta geho, eskainiko dut eta gaina asarre baldeman ozalako, izorrai, osangi, izorrai. Izorrai bea, edo ez, hartuko goz, zuk eskainizu. Bino, beak ez dago hartzen zeina daka, zuk. Edo utzingo zu, beste eoz zeinak hartzeko, bale? Bino, zure energia nola do? Maitasunez betia. Proposamena da, ohartu nondik eskaintzen zun, eta geho, nahi balimazu zaindu nola eskaintzen zun. Baina, eta hain importantia, eta hain esanguratsua nola eskaintzen zun. Zenbatetan eskaintzen dugu inbiria maitasun formakin. Kaixo, zer mate zaude? Forma oso elegantia, oso goxua, baina azpilan dihun energia,
Ostra, mezio hausnartzia. Horrek, esaldi horre laguntzen du, edo helburu bezala du, ohartu zutaz. Ohartu zutaz eta zaindu zaitez. Errespetatu zaitez. Ez duzu burua zaindu eta errespetatzen bazu. Hoi ateko zaizu.